Bai, bueno, garbi da ona da, kalitatezko elikadura nahi baldin badugu, eta gastronomiaz hitz egiten nahi genean zer esanik ez, bueno, produktuak kalitatezkoak izan behar dutela. Kalitatezkoak esan nahi du, zaintzen dutela baserritarra, nekazaria, artzaia, arrantzalia, eta zaintzen dutela gure ingurumena, hau da gure ura, gu garnazten duguna idea, gu etorkizuneako uzten nahi gean ingurumena, eta bar, eta orduan horrek balore batzu dauzka, eta balore horiek noski prezioan ere azaldu behar dute. Kimikoki eta era industrialean ekoitzitako produktua baino garestiagoa dira, baino baita ere horrek osasuna ekartzen digu, orduan azken finean merkeagoa dira. Bai, hori da bide bat. Beste bada nekazariaren kontzientzia, sukaldariaren kontzientzia, eta ez dago seiluan beharrik, seiluak izan daitezke berme bat, eta garantia bat gauzak nola ekoizten dian, baina seilu guztik ez dira kalidade maila berdinekoak, eta hori jakiteare oso garrantzitsua da. Labela ez da jatorrizko izendapen bat bezala, ekologikoa ez da labela, orduan hor bakoitza bere mundua da, eta ezagutu behar da oso ondo zertaz hitz egiten nahian, eta hor informazioa da kakua. Nik uste dut hor bi eratako ostalaritza daudela, batzuk dira diruan bila bakarrik handi joaztinak, eta bestiak dira kontzientzia daukatenak, emoziotaz hitz egiten dutenak, eta orduan horiek bertakoak, garaikoak, sasoikoak dian produktuak erabiltzen dituzte, horrek beste prezio bat ekartzen du, baina baita ere klientiangan edo bezeruangan sortze dituzte beste emozio batzuk, beste esperientzia batzuk, eta nik uste hori dela garrantzitsua. Bestearekin ez guaz inoa, berdin da hemen jan edo Parisen jan edo Mexikon. Orduan toki bakoitzean daude era guztitako ostalari baitaren noski. Bueno, hori dator prezio benetan berak duten lana ondo baloretzen balima da eta ondo ordaintzen balima da. Baina hori da sukaldaritzan berdina. Jatetxe batian ordainduko dugu gehiago, beste batian baino. Baina badakigu bereizten zer dagoen batean eta bestean. Eta lan hauekin ere berdina da. Zu mendian ari bat zera lanean, edo hartzaia balimazara hilebetiak mendien puntan, edo nekazaria balimazea, hastean 7 egun eta 24 ordu lanian aizeala, hori ordaindu behar da. Baloratu egin behar da lehenengo, ezagututa gero, eta gero ordaindu. Bueno, nire ustez oso momentu interesgarrian gaude, krisi izugarri badago lehenengo sektorian, baina eraberian hor jendia badago bere aukerak lantzen nahi dana, eta nik ustez oso momentu interesgarria dela. Ikusten nahi dira irtenbide desberdinak, ekologikoa dela, bakoitzak bere bezeruak izatea, saskiak banatzen, denda bereziak sortzen, produktuen transformazioa lantzen, produktu berrik, eta bar. Orduan, nik uste horre danan artean badagoela mugimendu bat itxaropena pizten duna.